Ni Nagore naiz, 20 urte hauzket, Tolosan bizi naiz, eta estetika integrala ikasiet Zarauzko Monte Alberti Instituton. Eta lehenengo mailan emate genuen elektroestetika, dala aparato elektrikok erabiltzen ikasi, masajea, makillajea ere bai, gero teknika hidrotermalak, eta gero bigarren mailan ikasi genuen mikropigmentazioa, depilazioa ere bai, eta protokolo eta diagnostikatzen. Nere ikaskidetaz, bakit batzuk suerte izan zutela, erdiak edola adibidez, eta bai lortu zuten lana praktikakite zituzten lekun. Baina gehienak lana lortu zuen, udarako denboraldiako. Nei adibidez aukerak bai etorri zaizkia laneako. Asten behin, asteazkenero praktikak iten dituen Tolosako zentro baten. Eta gero aukera eman ziaten, da junitzen 3 hilabete Italia, eta han nituen praktikak. Eta oso ondo, ze gero asteburuk eta aprobetxatzen genituen han Italiko herrialde diferentek ezagutzeko, eta gero esperientzi pertsonala bezala oso ondo, asko ikasi nulako eta bertakokin oso tratu ona eukin nulako. Irakaslekin oso harreman hona aukak. Ni uste mutil batek estetik ikastea ez daukala zailtasuna. Ikastea dana, baina gero igual onartzea mutil bat esteticista dala, igual jendei gehiago ni uste kostatzen zaiola. Adibidez, makillaje mundun da bai irtera gehiago daukaten mutilak. Estetikako rama batzuta bai mutilak ni uste ondo zuzenduta ondo jungo liakela. Lanbide heziketai buruz daukaten iritzia oso ona da. Naizta lanbide heziketatik gauz batzuk ez nituen oso ondo menperatuta atea, gero igual aukera eokinulako Italia jutek ikuspegi aldatu azizian. Duitu zait askoz formatu gona hola, bai estetika mundun, eta gero ez dakit aldatuta etorri nitzala pixkat nabaritu nun, eta ez dakit heldutasun gehiago okin. Lanbide heziketan eretzakoa oso aberasgarria izan da. Nik animatuko nuke lanbide heziketa egitea. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.